inpresioa daukat, langileok eta jende xumea eta emakumeok eta askatasunak murriztuta daudenean eta jende xumea izorratuta bizi garenean, ez dakiz zergaitik, baina historian berriz ere gertatzen ari da eskuin muturra ari dela indartzen. Ez dakit, ni ez nahi soziologikoa, ez dakit horren atzean zen mekanismo aktibatzen diren, baina harritzen hau, larritzen hau eta kezkatzen hau horrek. Eta uste dut panorama hori badatorrela, eta tokatuko zaigula gure inguruan ere jendearekin pedagogia egitea, etorkinen inguruan, refusiatuen inguruan, pedagogia egitea sexua bizitzeko moduen inguruan, pedagogia egitea feminismoaren inguruan, eta eta ez bakarrik politika maiuskuletan. Halako egoera izorratu baten eskuin muturreko ideekin bat egiteko mekanismo aktibatzen zaion jende horrekin hitz egin beharko dugu, eta gure ondoan bizi dira, ez daude hain urrun. Voxek Andaluzian hainbat eskaini lortu ditu, baina zenbait diskurso adibidez gurera datorren jendearen inguruan oso edatuta daude hemen. Gu ibiltzen garen tabernetan, orduan, nik uste dut garai beltza datorkigula ideologikoki eta sozialki.